osaba Bilbo zelan izan zen, berak kontote edeko, osaba Bilbo jauz izan nien, foralak editu ziren diputazio eta monumentu esate ban, gordetan, ba, desmanik ez daiken egon da ez da izan hor. Dorduen, Bilboko diputazioen forala ero zen da, diputazio gortan egin foralak, koako zen lau durandak. Eta detenidu hartuen da eruen. Da gero bai bardin, karselera, eruen sartu ben, da tal, da, pena de muertie, da esate ban. Izenak ez duaz esango. Bai, bai gizien esate ban, bat etorria tan garrosti parka eskatzen. Lauretatik, Durangarra, eta naga esautzuz. Da, bat etorria tan esaten, parka eskatzen ba. Karselatik urte bani, besti egiz dutzen. Horek beratzi urte esan duzu egin. Beratzi urte egin egero. Eta nun egon egin zan? Azkenen gero zesta honen? Burgos honen. Diputazioko palazi zuen eskilaretan, antxe deteni duen. Karlistak, lau karlista pistola gazuak osan da.